Bueno, horren lehentasuna ez da, hori argi dago, ez da, guke ikusten duguna da, ez dagoala diligentziarik euren aldetik gauzak mugitzeko, hor onartu zen egutegia estatutua osotzeko, eurek proposatutakoa da, guk beste bat proposatu genduen, eta azkenean esan genduen, bueno, ondo, honekin hauxe da, zuek uste dozuena, ba, bueno, onartuko dugu eta bete daigun. Bueno, ez da betetzen. Naiz eta hainbat aldiz, ba, bueno, gobernuak, Eusko Jaurlaritzak jarraitzen dau, dokumentuak bilatzen, eta bar, baina gero ez dugu ikusten hor eraginik, borondaterik dagoenik gauzak arintzeko eta mugitzeko. Egia da, arlo batzuetan, bueno, gauzak negoziatzen ari direla, ez da, esate baterako burdinbide arloan, eta bar, gauza batzuk ba, mugitzen ari dira. Noralduko garan eta gauzatuko dan, ba, ondino ikusteke dago, ni itxaropentzun hau arlo horretan, baina, klaro, orokorrean begiratuten badugu eta gutegia ikusten badugu, ba, bueno, hor ez dala bete honezkero argi geratzen da. Eta administrazio publikoen ministeritzatik nik ez dut uste, nik ez dut ikusten borondaterik. Eure papelak pasatzen dautzi ez beste ministerioei, baina claro, euren ardura izan beharko litzake hori mugitzea. Ta Isabel Rodríguez horretan ez dago.